tirando de aquí. Musulmanak, musulmanak, ta ondo hartu nota kasetariak ez okertu. Musulmanak bizitzan baten doaz mekara. Belo, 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 el velódromo. Ez gara fundamentalista. Esan utzunik, pentsa baina horrela urtengo jakure kompetentzik. Jo, baina, ze txarra txistiak ez da? Bai, bai, bazpa da beha apunte xustanak, eh? Gero inorak horaten ez denean jukusako dugu usta. Ados, ados. Ongi etorri berandu egira, Silvio Berlusconik Italiako lehen ministro kargua utzi du. Albiste ona, horixe behingoz lehen ministro kargua utzi duela. Albiste txarra, Italiak berdin-berdin jarraituko duela. Albiste txarragoa, Italiako 15 urteko alaben gurasoak pixka bat kezkatuagoa daudela, kabalierea egun osoan libre dagoela jakinda. Berlusconik dimititu ostean, Europan, estatu buru bakarra nabarmentzen da orain ordaindutako sexuaren zale izateagatik. Programa hau Hego Euskal Herrian egiten dugu eta badakigu Espainiako legediak zer nolako sentibilitatasuna daukan gai hauekiko. Beraz, ez dugu estatu buru horren izena esango, baina irudi batzuk erakutsiko dizkizuegu. Argi ikusi da, pasa barriz hasi. Nik uste hori ere azerri pasatu dela. Eman azkeneko aldiz. I am Basque. I am Basque. I am Basque. I am Josu Erkoreka. I am Basque. Eusko Alderdi Jeltzaleko gazteek, egiko kideek alegia, ingelesezko lema aukeratu dute hauteskunde kanpainarako. I'm Basque da egik azaroaren 20ko hauteskundetarako aukeratu duen lema. Berria jakin bezain pronto, Iñaki Antigüeda Amaiurreko Bizkaiko zerrendaburuak honako balorazio politikoa egin du. Artaburu ondo pentsatu. Bide batez, Eusko Gaztedik adin muga bat ipini die bere militantei. Hemendik aurrera egikoa izateko gehienez ere uki beharko dira 55 urte. Beraz, Xabier Arzaiuz Gazteak utzi beharko dio erakundeko militante izateari. Mariano Rajoy adierazi du Espainiako presidente aukeratzen badute, laugarren xedapen iragankorrak kenduko duela Espainiako konstituziotik, hau da Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroa elkartzeko aukera ezabatuko duela. Adierazpen horiek hankaz gora ipini dute Brian Currien hegoafrikar abokatuak urrian esandakoa. Currienek adierazi zuenez, ziur zegoen Rajoyk jarrera eraikitzailea agertuko zuela. Hala ere, ez da harritzekoa ikusita Currienek futbolari buruz egindako beste iragarpen batzuk. Well, I think that something which is very important for the process as it has been unfolding. Jo, eta urtengo Durangoko nobedadez esan zuena? I think that something which is very important for the process as it has been unfolding. Thank you. Galizian 26 urteko kartzela zigorra ezarri diote etaren izenean irautza zerga kobratzen saiatu den gizon bati. Telefonoaren beste aldean daukagu informatiboak asko segitzen ez dituen galiziar hau. Hola, buenas tardes. ¿Puedes saber por qué carajo ha feito esto, hombre de Dios? Por robar. Pero vosted no sabía que eta ya no existe. Me echaron droga en el Colacao. Jode, Gorka, ez dakizu ze kantzatuta nagoen programa hau biok bakarrik egiteaz. Bai, eta dagoen aurrekontuakin, egon seguru, kurso bukaer arte hola ibiliko gehala. Bai, eta nola, nori eskatu laguntza, zai? Ba, ikuslei, no te jode. Ikuslei, bai, zera. Txen, igual, ikuslei... Baina guek musutruk ez dut ez eraingo, eh? Bueno, lehiaketa bat antolatu ezakegu. Lehiaketa bat? Bai, bai, eskatze baldin badiegu bidaltzeko behin bideo graziosoak, ikuste dituzten albiste parregarriak, eta ez dakit, antzekotasun parregarri batzuk ere. Hauek, geho sari bat ola pixka talamoduzko emanezkeo, seguro animatzen diala. Ba igual, igual. Horrelako bideoren bat adibidez. Ezu eta lehiaketa Facebook bidez egiten badugu? Bera, ze ondo. Bai, bide ona. Facebookeko berandu egiro norman, bideo edo albiste celebrea itxatxi. Hilabetearen amaieran, atsegin dut gehien dauzkan mezuak irabaziko du. Oso sari honekin gainera. Lehiaketako epailea izateko, antzeko zerbait. Berandu egiren zale egin Facebooken eta gero gehien gustatzen zaizkizunei sakatu atsegin dut.
Twitterreko erabiltzaile zareten hoiek, abildua beranduegiri mezua bidali eta gu arduratuko gara lotura Facebooken jartzeaz. Hilabete bakoitzeko azken aste artean jakinaraziko dugu irabazlea. Azaroko saria, Lekeitioko Villa Itxaso hotelean bi pertsonentzako gaua izango da. Begira zer erraixa den, horrelako bideo batzuk jartzea besterik ez duzu egin behar. Albistegiko gure aurkezle berritxuek iragarri duten moduan, pantailan duzuena da tankera honetako azken lehiaketa. Baina jakina, Asisko Urmenetak egindako marrazkiei agurreman baino lehen, azken irabazlea zein den iragarri beharko dugu. Iruñeko Nestor Esteban da, zorionak Nestor. Eta hiri Asisko, eskerra unitz bene-benetan hire luma zorrotzagatik. Las elecciones generales se celebrarán el próximo día 20 de noviembre. Espainiako Kongresu zein Senaturako datozen hauteskundeek Euskal Herrian bestelako esanaia hartuko dute. Alderdi abertzaleen artean aspaldi bizigabeko leia estua izango da. Esparrunetan jaun eta jabe izan den EAJ-aren nagusitasuna ezbaian jarri duen indar berria azaldu da. Amaiur. 8 urtez EAJ-ako diputatua izan den Jose Ramon Belokiren eta Amaiurreko Bizkaiko zerrendaburu Iñaki Antiguedaden adierazpenak parez pare jarri ditugu. Neurriko parte hartzea izan behar dela Amaiurrekan? Astelenetan baita asteartetan ez, asteazkenetan egun erdila, zer da hori, neurrian hori zuen nahi du. Soldata kobratu eta lan ez egin hori izan daiteke. Horrek zuen esan nahi, edo garaian egun ezkera garantzen egin behar zuen bezala, Inkoherentea da guztiz, azteko, oen dara da urte esatez dutena, Madrida juten ginenokatik, orain berai badoa zela, eta ez dakitela bere buruan nola zuritu. Eta azkenean, nola baita badirudik gustora geratu direla Madrileko korteko politika horretan ez. Ez hori izango nintzateke, nola baita martzea, guri da guztiz, eskubideak eta erretarra bezala, guztiz, Alde batetik eta bestetik jenderik gabeko alderdi baten amalgama, ez? Zu gobernatu gabe zaudenean ideiak eta intentsioak eta ametsak eta hitzonak eta hitzpolitak eta bai, baina gero zatoz politikara eta eguneroko bizitzan asmatu zazu hori egiten, eginalak egin dituen eta handiagoak egingo dituen bilduri ez usteko Gipuzkoako Diputazioko kideak. Horretarako bildu edo esker soberanismoa nagusi balitz, hegemonikoa balitz Euskal Herrian, eta ez bigarrena hirugarrena, ba, Euskal Alderdi Jeltzalea eta abertzaletasunen zerean, ez? Euskal Alderdi Jeltzaleak eta eskerre soberanistek eta daukagun diskursua oso diferentea da. Pentsatzea norbaitek etak egin duelako datorrela orain ez dakit zer, behon daiola, nik amets hori ez daukat. Euskaldunok ez gara hain importanteak. Nik uste dut orain arte neko eroso egon dela Eusko Alderdi Jeltzalea, hain zuzen ere, ba, horri izan diren bestelako oztopoak eta hortxe izan direlako, ez? Baina orain oztopoiek desagertu egin direla neurri oso handi batean, orain itzen horretara jotzen dugunean, kontuz, eh? Hemen ja ez du balio izan. Nik uste dut gure hegemonia izan dela neurri batekoa, horre egon gara, denbora guztian, nik uste dut gizartearen zentroan, baina zirkustantzi berria datoz, behingoz, jende guztian, nolabait esatearen, ba, demokrazian eta arau demokratikoekin jokatzen hasten baldin bada. Aktiboa den jendea,
bildu eta pasiboa den aktibatu. Ta horretan, nahiago duzu, normala den bezala, zu gehiago izatea albokoa baino, ze albokoa beste diskurso bat dauka. Horregatik, hegemoniarena da ondorio bat, ez da, berez da, zeure diskursoa, zeure ikuspegia mamitzea, ezur mamitzea, jende aktibatzea, eta benetan potere eta kontrapotereak sortzea, ez da. Ja, zuk zenbait gauza ikutzen baduzu Madriden, beti, PSOE eta PP elkarrekin jartzen dira zuri ezetz esaten dizue. Euskal Herriko sensibilitate politiko guztiek hitz egin behar duzu eta adostu. Eta gero estatuak onartu egin beharko da hemen adostua, ze estatuak ere badu bere jendea hemen. Baina hitz egin behar dugu hemen gauden onartean. Logikoa da, hau da, PSOE eta PP badute hori. Abertzaleek eduki beharko genduke hori. Abertzalek eduki beharko genduke garbi euskal dela euskaldununa garbi. Ba, nik uste dut ez. Bari, emandakotzat eman daiteke ez. Eta azkenean, ba, soberanistak tano behala, eta elementar batzuk. Baina gero hori nola tanoiz gorpuzten den, zertan gorpuzten den, alduzu neurrian, alduzu momentuan. Debate hortan, gauza batzutan, ba, bat etorriko gara alabeharrez. Aitortzaren inguruko zer hortan ba Eusko Alderdi Jeltzalea eta subiranista, esker subiranista, esker arretzale zabal hori, ez da? Bat etorriko garain bagauzetan, batez ere hitzak askatzen baditugu eta benetako ideien konfrontazio borroka demokratiko batean sartzen bagara. Eta aste honetan Argiaren webgunean Brad Will Indimediako kazetariaren bizitza eta heriotzaren berri ematen duen Brad beste gau bat barrikadetan dokumentala ikusi ahal izango duzue. Argia aldizkarian berriz neska eta mutilen arteko genero berdintasuna eskolan nola lantzen duten ikusiko dugu beste hainbat gairen artean. Orain berriz Iñaki Karrorekin, Kukutza gaztetxeko abokatuarekin utziko zaituztegu. Kasu honetan, justo, bagenuzkan espekulatzaile batzu, kabisa. Libratu direla, gartzela zigor bat betetxa Castron, preskribituta zegoelako kontua, bestela, inkluso, egon zitekenak kondenatuta, korruzio urbanistikoagatik. Jabetza pribatua sakratua da, baina egin nahi badugu errepide bat, autopista bat, abiadura handikoa edo tren bat edo, eta zure lurraldetatik pasatzen bada, lurralde horiek jaz dira zureak. Onura publikoa zure jabetza pribatuaren gainetik dagolako. Hori egin zitekeen Kukutzaren kasuan nahiko legala izango litzateke. Azkunak esaten duena, zu Kukutzatik ez ara saltzen, bueno, eta ni ez nahi sartzen, nahiz opera ikustera joaten, baina bueno, guztiok bizi gara hemen. Eta errespetatu daitezke gainera. Rodolfo Aresek lehengo egunean eman da zuela agindua istiluak esortzeko, eta hurrengoan kontrakoa. Konbentzituta nago. Ze gainera behar zuen argazki hori, berak behar zuen. Lau aldiz etorri ziren ni, oza, egoera desberdinetan, ni jipoitzera. Beraien abokatua botatzen, jipoitzen edo egiten duzunean, beraiek dira kaltetua. Bueno, ni pertsona moduan, baina, bueno, pues, nola eukiko duzu defentsarako eskubide, zure defentsa ere jipoitzen badute. Uste dut, erkide autonomikoan, egunean, lau edo zei desauzion arteko egunero egiten direna, joder. Bota zaituztete zure etxetik, galdu duzulako lana haien erruz, haien dinot, bankuak, imobiliariak eta bar. Segin behar duzu. Ba, okupatu. Badago, etxetik bota zaituen bankuak, baditu berekak hemen Bilbon ezak izen bat etxe bizitza dut ditu. Presionatu bankua. Hori gizarteak egin dezake, gobernuek egin beharko lukete. Hombre, egotea bizitza osoan lan egiten banku baterako, nik uste dut nahiko tristea dela, eta gu horren kontra borrokatu nahi dugu. Ez balitz egongo etxe bizitza gutxik okupazioak, eluke zentzurik eukuko. Larraitzetik, Txindoki mendiaren magaletik agurtuko dugu aste honetako beranduegi.
Nazioen mundua ekimenak antolatuta autodeterminazio eskubidearen aldeko mosaiko erraldoia osatu zuten 2000 lagunek uztailaren 2an. Egitasmoaren emaitza interneten paratu duten bideo honetan ikus dezakezue. Sustatzaileen hitzetan autodeterminazio eskubidea bermatzeko beharrezkoa dena irudikatu nahi izan zuten mosaikoarekin. Hautestontzia eta botoa batetik eta borondatea bestetik. Mantentzen dugu Rajoy. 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 Rajoy